Etxean egon beharreko eguna guetan, segurunik zuetako batzuk kompostagailua izango duzu etxean. Baita ere komposta ateratzeko momentua iritsiko zitzaizuen, zuetako batzuei. Eta zer egin kompostarekin? Ba, adibidez, familia artean gaudela, idei hon bat izango litzateke infusio bat egitea. Baina ez zeateko infusio bat, baizik eta landareetan erabiltzeko infusio bat. Hortarako, zer egin behar dugu? Ba, gure komposta kribatuko dugu, bai? Baldeetan gorreko dugu, eta kasuntan ingo duguna da infusionatzeko, erraz batetan, etxean duzuen balde bat hartu, errafia zatu bat sartuko dugu barruan, bai? Eta bertan komposta sartuko dugu. Bai? Eta gero egin beharko duguna da ureztatu, bai? Hartu eta litro bat, bi litro nahi duzuena, botako dugu zaku barruan eta infusionatzen utziko dugu bi edo hiru egunez, bai? Egunean behin egingo duguna da barruan dagoen ura eta nahastu, bai? Tapatuta utzi. Eta hiru egunetan kompostaren infusioa aterako dugu, bai? Hortarako zakua kendu, bai? Barruan dagoen guztia ere ondo lehortu, bai? Eta gero komposta hau ba, zuhaitzetan botatzeko erabili daiteke, adibidez. Bai? Eta lortu dugun infusioa, ba, etxean dokogun botila batetan botako dugu, eta behar dugunerako gordeko dugu, bai? Infusioa hau ba, landarentzako oso nara, ze patogenoak eta inhibitzen ditu, bai, landarean gaixotasunak eta ekiditeko ere balio du, bai, eta landarei ere ongarria ematen zaio baldutako infusionekin. Bai, infusio hau etxean gorde eta noizbehinka ere gure landarei botatzeko erabiliko dugu. Animatu zaitezte.